Bihar, Udal Korporazioak ospatuko duen udalbatzan, korporatibo eta goikorguen soldataren murrizketa onetziko da. PNV-ren gehiengo absolutuak horrela baliatuko du zalantzari gabe. Izan ere, hiritargoak gogoratuko du, Bilduk duela 9 hilabete, hau da, aurreko azaroko udalbatzan, PNV-ek aurkeztutako aurrekontuen aurrean, emendakin partxala aurkeztu zuela. Honetan, Bilduk, alkatearen, saietako zinegotzie ordezkarien, bozeramaien eta izendatutako goi karguen soldataren jaitsiera eskatu zuen. Ondo da. Hiru talde politikoen erantzuna, alegia PNV, PP eta PSren erantzuna, aurkako bozka ematea izan zen. Bilduk baino ez zuen baiezko bozka eman. Bilduk baino ez zuen ulertu eragile politikoak eredu izan behar direla. Austeritatea praktika bilakatuz eta ez faltsuak diren itxurak egiteko. Baina Bildu, klase politikoaren soldata egora ekonomiko eta sozialera moldatu behar zala defendatzerako orduan bakarrik geratu zen. Soldaten afera ez da soili krisi egoera batera mugatu behar. Gizarteak ala eskatu bezala. Goitik beherako eraldaketa baten ondorio izan behar baitu. Beste modu baten izan da. Mota honetako eraldaketak promozio ekonomiko pertsonala bilatu baino, hiritargoaren zerbitzuan egin behar dira. Orain, aldiz, itxarotekoa da bai PNV-ek proposamena egin duen taldea, zein PP-ek eta PS-ek baiezko bozka ematea. Alkatea PNV-ren jarrera aurreratuz bere iritzia eman du jadanik. Baiezko bozka emango du sumisioak bultzatuta, edo bere hitzetan, bera ez baita inondik inora ere intsumiso. Madrileko gobernuarekiko sumisoa da, PP-ren esanetara men egiten du. Espainiar eskuinarekiko menpeko, merkatuek baldintzatara menpeko, kapital handiaren menpeko. PP-ek baiezko bozka emango du datorren tokitik datorrelako, eta PS-ek ere alderdiaren iturriek ala esan dutelako. Baina uste sendoengatik egiten ote dute, ba azaroko aurrekaria ikusita ezetz esan behar dugu. Baiezkoa bozkatuko dute. Ezetz bozkatuko balute politikoki desegokia izango litzatekelako eta ez uste sendoa dutelako. Bilduk aldiz baiezkoa bozkatuko du benetan sinisten duelako eta aipatutako udalbatzan defendatutakoarekin koherente delako, baina batez ere hiritargoak hala exigitzen duelako. Elkartasun garaia dugu hau, behar gehien dituzten horietan zentratzeko garaia, langabetu, pentsionista, alargun, baztertu eta abarren egoera arinduko duten arau eta neurriak hartuz. Uste sendoa dugulako eta justizia delako. Horregatik, bihar udalbatzan, gobernu batzordeak Madrilek inposatutako murrizketak egikaritzeko lehendabiziko erabakia hartuko du. Gauzak honela Bilduk honakoa adierazi nahi du. Ados gaude korporatibo eta goi karguen soldata handiak jaistearekin, izan ere, aipatutako neurria ez litzateke soilik lege gintzaldi honetara mugatu behar. Udal korporatibo eta goi karguen neurrigabeko soldatak eztabaida serio eta gardena behar du. Bilduk ez ditu norabide honetan ematen diren erabakiak alboratuko. Are gehiago, Bilduk dagoeneko zenbait proposamena egin zituen ildo honi dagokionez, bai lehenengo udalbatzarrean zein aurrekuntuen inguruko eztabaidan. Aldiz, PNV, PP eta PSek proposamen biak baztertu zituzten.
mota honetako neurria gainera ezin justifikagarriak diren beste motako privilegioak ezabatzearekin osatu beharko lirateke. Hala nola, zinegotzi eta konfiantza kargu eta euren familiarentzako osasun pribatua adibidez. Bilduk honi ezetz esan zion hasiera-hasieratik. Aipatutako soldaten murrizketa ezin da izan Madrilek ezarritako murrizketa basatiak aplikatzeko aitzakia. Bilduk gogoratu nahi du aipatutako erasoek eragin larria izango dute euskal jendeartearengan eta funtzio publikoan jendart lan egiten duten herritarrengan. Izan ere, jendarteari berari bankuek, boteredunek eta arduragabeko politikariek eragin duten itzelezko zorra ordaintzera zigortzen zaio. Bilduk uste du, murrizketak aplikatu beharrean, udal batzarrak PP-ek ezarri nahi dituen politika suntzitzaileei nola aurre egin eztabaidatu beharko lukela. Horren aurrean, Bilduk, PP-ek inposatutako politika antisozialari aurre egiteko, arresi bat eraikiko duen fronte instituzional, politiko eta sindikal bat ahalik eta lasterren eratzearen beharra adierazi nahi du. Arriskutik kanpo utziko gaituen burujabetza politikoa eta ekonomikoa gaurdanik eraikitzeko baldintza sozial eta politikoak egon badaude. Borondate politikoa besterik ez da falta. Ondorioz, Azkuna eta PNV-ren udal gobernuari deia lusatu nahi diegu. Murrizketen bidea alde batera utz dezatela. PP-ren politika suntzitzaileen aurrean planto egin eta sektore publikoaren defentsarekin batera pertsonak eta euren beharrak lehenetsi ditzatela. Ibilbide hau hartzeko erabakia hartuko balu, Bilduk aliato izango luke.